Josemari Ugaldea, Duralde, Markina Xemeindar ikerlariak ikerketa liburu berria du kalean. Toponimia euskerika en el mundo. Ikerlari honek euskararekin eta mundu mailako toponimiarekin eta euskal toponimiarekin duen harremana kontatu digu eta liburu honen atzean dauden bitxikeri eta harribitxiak kontatu dizkigu. Bueno, euskeriaz lehenengo esango nuke, ni familia euskaldunekoenaz. Aitxe eta ama euskaldunek. Ama markineku eta aitxe lorrexoku. Orduan, euskerienik neure, beti, pentsau baripe jaso indot. Hori barruku da. Gero, esan dozu, aprobate atzera guteko. Nik amabost urtegaz, itoiz eta arrobi entzuten eban, haren letrak eta zertzen itxon. Baina gero, honegaz lotute, hau toponimia zaten dana, honegaz hasi nintzen, lehenengo irakurri notzen, niri begitxik zabalduzte zan, bera deitzen da Theo Feneman, da hizkuntzalari aleman bat, alemaniarra. Da hori lehenengo irakurri notzen, 2003en, zerien frantzin bizi nintzela, frantzinez, orduan ja alemanin bizi nintzen, Frankfurten. Lehenengoz konturetu nintzen, 2003en irakurri neban nien, orduan Alsazian nuen frantzin, da irakurri neban beran teorizie. Beran teorizie da, ondala 10.000 urte, euskera mendebaldien, erdialdien eta iparaldien, euskera zeitzen zala. Da oinarritzen da, geixen bat, beste, hizkuntzalaritzako kontu batzuk, baina batez be toponimia. Ez da, gero genetika bai sartzen dago, baina hori ez da beran alorra ez da hori. Eta horren teorixe irakurritxe, 2003en, hasi nintzen beste autore batzuk eta irakurten, ez da? Saltoka, soiz, ez da? Batek esaten dago osa bat, beste batek esaten dago beste bat, da holan. Da, 2012en, orduan Frankfurten bizi nintzela, egon nintzen Alsazian, baina gero biera itxen eban Suizan, da gero jo nintzen Alemaniara bai. Frankfurten neuela lehenengo zera botanotzen, lehen esan dutena, da orduntxe komentabi notzen, ni pres neuela, honi benemani laguntzeko, ezta? Berai, sanotzen, e-mail, korreo elektronikoz, da, esazten, bierratan nahi binizten, esazten, bardena reales, ia zerdan, hori bardena zizena, ia zerdan. Da, sosarra ineban baina, orduan denek izan, zenike nire formakuntzi esan daigun, nienaz filologue. Nik ikiziotenan neure kasa ikiziot. Da orduan, erabakixi hartu neban 2012en markina etortiana, da horretxen euskerian gaineko astarketi eitxie. Ze ordureko nik nia ekan ibilintzen Bilbon. Eskolak emoten, da gero koordinatzaile moduen, administrazio kontuen. Baina euskera kontuetan, dano dakigune, ez da? Orduan, danak esaten dabe, Europako hizkuntza izarrena, eta olako edozeinek entzun dago hori. Baina horren atzin zer dauen, enekixen. Da orduan, horren markinen hasi nintzen nien aztertzen, zer iso aztertzen hasi nintzen, 2013en esan daigun, 2013en etorri nintzen, baina 2013en hasi nintzen nien, hasi nintzen, jente nauzixai, elkarrezketak eitzen, eta ero toponimia aztertzen. Esate baterako, gurbiola markinen, gurbiola izena, ez da? Txasio esatotzena. Gurbiola zerrete da, ez da? Da, karo, eitxozu ineban berba hango zera, han jaixotako bataz, hango semiaz, txasio, gurbiolako semiaz, da, karo, arek espliketotzu, zelan, bera, oinak ikutxuz horrek, 70 amabost edo olako zeo zer. Da, berak esaten dago zelan, bera umie esanien, baserri inguruko dana zala gurbiztixe, madroño erderaz. Da, bera akorten zan zelan gurbixe bota, jo, eta pinu esartuen. Da, orduan, izena gurbi hori zer da? Dauke gurbixe eguelako,
ze gurbixe, da gero, bigarren esaten da, hola. Hola da ferreria. Da, gurbiela onduen daukuzu, barrueta onduen dauen osilain, ondino be, daukez orma hitzelak, burdinola bazan, ferrerixa bat. Da beste galdien, larroskengo partien belaukuzu, amailo bitxe, eta Olasar, eta honek, izenak esaten dabe, han be, burdinolak egu izan. Orduene, gurbiela orduene, orduntxe haitxone ban zelan lotu, ez da? Gurbixe eta holantzako gurbixe, ze gurbixe zan importantie zue itxeko, zue indartzu egin da gurbixaz. Da, holan gero beste izen asko, ez da? Baina, ni etorri nintzen ja, honetxe Benemanen, ze, ez da Beneman bakarik, hori hizkuntzalari alemanara, toponimia aztertzen hasi nintzen, ze hori da, toponimia da fosil bat moduen. Ez dakigu, papelak esaten dabe, igual erdiaroko dile, ez da? Oindela, 1000 urteko izen badaukezu, esate baterako, papel baten ipintzen dau, Olasar, dokumento dute da, ez esango zunik, 1200 urtien. Horren aurreko ez dakigu. Zenbaterainoko antzinatasune duke horrek, berbi horrek, ez dakigu. Baina, antzadanez, zar-zarra die horrek izenok. Da, Benemanek, kuriosu da, baina arek ez daki euskeraz. Baina, ni hasi nintzen nien aztertzen, kontu nintu nintzen, eta gainera, gaur egun dau tresna bat, ni hasi gaur egun internetaz eta digitalizazio ez. Errez daukuz informazio pilo bat. Oindala 100 urte, jun ez daki nongo artxibure, edo jun ez daki nongo mapen bile, edo liburuan bile. Jun bizinen ez daki nora, eta igual esku pribatuetan zauen, edo olako zerak, ez da? Gaur egun ez, gaur egun dana daukuzu, eskure. Etxetik mobidu bari daukuzu, Norvegiako informazioie, Suitzako informazioie, edo Indiako informazioie. Da ni holan, hasi nintzen berake Benemanen proposamena apur bate, neuk zehoz horreitzeko asmuaz, ez da? Zoz egen bile. Hasi ziren gauzak urteten, da orduan argitaratu neban euskeraz, euskal toponimia munduan. Batez be, injerra edo, zelan esango zunik, bilurrek enduzten Indian toponitxune izenak. Harrigarri da, ez da? Baina, nik proposamena horra etxik, liburu be, ez bakarrik Indian, leku askotan. Kontu da, lur esate baterako izena, ez da? Lurre, guke ondo haitzagu lurre zer dan, euskeraz. Hori izen hori topeten mozu Pirineotan, eta Suitzan, eta Suedian, eta Austrian. Esatu zu, hau zer da? Edo larra esate baterako. Larra gu badakigu zer dan. Larra topeten mozu Frantzine Bosbider, eta Espainialdien bebai, beste horren beste, eta holan, da mendi, eta holan, bata bestian atzetik, nik zeiren iban, euskeraz argitaratu neban nien, zertu, holako listau batzuk egin, zerrenda batzuk. Oingun ioten aria mapak, sartutxuaz, mapetan, oingun ja, zer hau da dokumentazio gehixia bebai. Hori da importantie. Zer bat aukitxi ez da, atzetik, atzien, zozer euskarri bat, izena eta zozer gehiago bada atzien. Kontu da, leku askotan ez da topau, baina ni topau gotena leku askotan topau gote, badau digitalien, Suitzan eta Portugalen eta Frantzin, asko, euskera ez dakixenak, edo euskal toponimixi ezagutzen da benak, ensegide esaten dau. Nik larra bat ikusten bote, zerrenda dute da, ez da, izenak. Nik larra bat ikusten bot, edo erlatx bat ikusten bot, erlatx nik ezagutzen dut.
Orduan hoxe da, kontue, hoxe da, eta piztu, kontu hau da nau, ben emanek, hoxe horretxeka aleman horrek, Iban, segero gainera, bera, hizkuntzalaritza izen da, beran bierrek importantiena da, bera alduzan ondori horretara, bera eraiketak einde, rekonstrukzionez, esaten dara erderaz. Gaur egun, gaur egungo hizkuntzalaritxek, euskararen historia eitzeko, eitzen dabe, bera eraiketak, hartzen dabe, fonetikuek, fonetika diakronika esaten dena. Orduan, hartzen dabe, ze datu daukeuz, eta zelan juna apur bat atzerut, ez da? Daukeuz, oindala, 2007 arte urteko datuek. Zelan izango zen oindala 2000 urteko euskerie? Orduan, eitzen dabe, olako proiektzio bat, kalkulo fonetiko bat, hau holan bazan, irune urte atzera inde, izango zen, holan edo ala. Karo, horre, dau, esan imide, horre gonda, importanti izan dana, Iruña Beleia. Iruña Beleiako astarnategi arkeologikuek, horra agertu ziren testo batzuk, euskeraz. Da, horrek emoten dau, horra agertzen dana, horra agertzen dien testuek, lurra, sua, neure, zeure. Karo, hor dau, polemiki ezeatxe dau hor, euskera kontuen, teorixa, esan daigun, beneman esan dutenen neu jarraitzen da bien zera, horrek izan da proposamen bat, ez da? Da, aurretik eguen beste bat, Koldo Mitxelenana. Da, ze pasaten da hor, Iruña Beleian? Iruña Beleian agertzen danak, emototze arrazoie alemanak esaten da benai. Ez Koldo Mitxelenai, da, oingo jarraitzaldiei. Da, horregaitzi sortu zen, gero faltzutzat, faltzu ezilea, eta ez dakiz zer, baina hor, ondo irakurri eskero txostenak eta, karo, arrazoi emototze honi, aleman honi, esate baterako esaten dau, ez zeuela aspiraziorik, edo esaten dau, berbak, izenak eta izen onduek eta agaz amaitzen ziela. Da honek, Michelena jarraitzaileek eta esan da Michelena berak esatean ezetz. Esate baterako lur, ezin da bela lurra izen. Da, Iruña Beleian agertzen da lurra. Hoxe da gero beste gozo batzuk, ez da? Baina, honen teorizie, bere manena, baztertute da. Bera, aintzat hartu duen, zerien, hizkuntza indo-europearretan, zan gorengo mailako hizkuntzalari modun hartute duen. Baina gero, hoxe esaten gabizen zera, hone dauke izena, teoria baskonika edo, sustratu baskoniku edo, gitxe gura bera holan zertu leike. Da, honek, hau proposamen ibanetik, baztertute da. Ez da, baina, karo, nik konturetu nioz, karo, ez bakarrik, berak esaten da bena, apur bat geixau hartzen da bela, edo, bueno, hori zeroi, toponimia bentzet, asko, zabalau izango zala egul, aurra agertzen dien izenak, ez bakarrik, hemen Europa aldien, oza, Europa erdialdien eta iparaldien eta zerien, geixa agertzen da. Claro, ni datazioetan enaz hartzen, enaz kapaz. Esateko, oindala zemat urte, egin gozan, esango nik, Kaukason esate baterako, ez dakinik, baina agertzen goiti eta olako izenak agertzen die. Ez? Orduan, eta bardin, eta gero, harrigarri zenan itzako izen da, Indiako. Indian, edozein berba, oza, edozein, amengo leku izenak, ze gainera ni hasi nintzen Markina Xemeingo mapi hartute. Hartu Markina Xemeingo mapi eta haitzen alegindu, ez da? Hau zer da eta hau bestie zer da, eta nik gauz asko nekizien. Nekizien, olabe, hasi banan eta haitzen jun, da gero jun kanpora, hori agertzen dan,
Akontu ezer da agertu. Esatuzu. Osa, bat, bi, hiru edo lau, kasualidade izanik. Baina ja, hortik aurrera, ja, asko, ja, eundaka eta holan mileka izen errepetitzen badie zer da hori. Da, hoxe da kontua. Euskerian gainez, euskeri hizkuntzalari izentzako da harribitxi bat, ezta? Emoten dau, joko askorak, ze karo, igeri izen da, ze inguruko berbetak, hizkuntzak, ez dauke, total diferenti die. Ez? Orduen, nire hipotesixe, ez dauket olan hipotesi zer bat, hipotesi izan daigune zietz bat esateko, baina gitxe gora bera. Gitxe gora bera nik esango neuke, bai hemen peninsula inguruen, eta gero Europa esaten, bueno, Europa bai, eta hor Turkia aldien eta Kaukaso aldien eta hor, nik ez dakit noz, baina gero, hor gero egongo die geruza ezberdinek edo, ze gero, genti ba mubidingo zan, ba juningo zan, hori Ameriketakue, badakigu, zelan juntzien, hori dokumentaute da, kolonegaz. Osa, kolonegaz bai juntzien, ze gainera, itxosoko biherra ondo zauzuenak, kolonegaz amen guzien, ziren eakuek eta bermeokuek eta, baina, da gero, agertzen dane toponimia, Mexikon sartzen maza, euskal toponimia da duzu, Olabarria edo Bardinda zein izen, edo Perun be bai. Baina aurretik zer, da galderie. Aurretik zer. Aurretik egon ziren euskaldunek, horretan be bada, hori be dokumentaute da, baliek, bale arrantzan, zelan juten ziren. Zeka, antzuzen be, kolon antzanez juntzanara, edo horien presioi ordaindu zan, ze, karo, ez ziren, lautxak urrandi. Ordaindu zan, baek izelako, han, sozerre, sozerren, ez? Beste lur bat, dana zertzeko, zelan esaten da? Ustiatzeko, hoxe beroi. Orduen, hori, Ameriketako esate baterako, hori ez da, karo, hor ikusten dugu olako eten bat, ez da, zer bat, aitzeko moduko, ez? Mexikon ikusten da, argite garbi zer dabe, baina aurreku ezer, hori gatxaue da sartzia. Baina, karo, hartzen mozu, urrin jakon barik, Suitza esate baterako. Suitza dauke datu base bat, karo, horra hartzen die izenak, abengo moduko, Karabieta eta Bolu eta Murga, eta olako izenak. Hori, horren nosku die, nik hori baino geixengo neuke, amenen nostik bizira euskaldune, oza, euskeraz amen nostik eitzen da, ezta? Oza, karo, hori beste bide bat, amengo horre barandiaranek eta barandiaranek esateban euskaldunea hemen gitxinez oindala 7.000 urtik bizizala. Hori antropologo baten, etnografisi eta antropologia bidetik, zan daigun, 7.000 urtek itxien esateban. Baina hor daukazuz, zera, horrek Santimamineko amene ondun da bezan marguek eta 15.000 urte daukaz. Hemen ibiliko zan, ez dakigu, euskeraz itxeben edo ezeben, baina atzeniene kontue da, hemen bentzete euskaldunek badaz. Ni bentzetot hemen, hori esaten dugun hori antxineko zera, antxineko zabalera ondixe, hori, Europa esaten dugune, bai, iparraldien be bai, da gero horre Kaukaso, Turkia aldi eta hori bentzet, eta gero Afrika aldien iparraldi be bai. Hartuko bala, ni bentzeto baietz. Baina, esatie, gero euskeri ezer dan be, zer da euskeri ez? Euskeri hartzen junda gauza asko. Honek toponimia esaten dugunin be,
batzutan ez dakigu, ze horbe polemika edo, ez da erreza jakitxie, esate adibide bat ipiniko zut. Ondo haitzeko. Karatxa. Karatxa da erderaz piedra kaliza. Hemen junten edozein baserritxaren gana, karatxa zer dan badaki. Arrixi ikusi baino ez da, atxa ikusi baino ez da, zelakudan karatxa jakitzeko. Bueno, karatxa, esate baterako Michelenak, Koldo Michelenak, berane liburuik, berane zera tesi doktorala fonética histórica vasca. Michelena dino, karatxa mailegu badala. Karatxa, karie, guzen dut, karie kal, latineti da zorrela dino Michelenak. Baina hor badau, Badajozen, dau astarnategi arkeologiko bat, el Turuñuelo deitzen da. Da hor topau dabe, topatxu ez eskilara batzuk, Kristo aurreko 5. mendekuek, da hango arkeologuek dino, gu pentsete gendun, erdera esaten dauz, baina berak esaten dau, gu pentsete gendun, ze beti ikesi dugu golan, beti istudixau dugu golan, karie erromatarrak ekarri bela. Baina ez, ikusi dugu horrek eskilarok, eta erromatarrak etorri, baino 300 urte aurretik ja karie erabiltze ben. Da esaten dago gainera, ez karie bakarrik. Eraikuntzarako teknikak, pentsete benak erromatarrak ekarretxeku ziela, aurretik esan hemen peninsulan. Orduan, nike karatxa esate baterako. Karie, karatxa, karabixa, hor leku askotan agertzen da. Turkian daukazu dokumentaute ondela 11.000 urte. Orduan, kariez lotuteko hori izen hoie, euskerazko izena bada, nik ez dakit, karie horre batek asmau ingo ban, hori izen hoi. Ez da, erreza, euskalduna ez egin hori izen hoi hartu, edo eurek asmau, edo zelan da hori kontu hoi. Hori, ez dakit, sekulo jakingo egun, edo zer dan. Baina, kontu da euskerian historizi horregatzi da interesgarrixe eta importantie, benetan garrantzitsue, euskeriak indabelako ekarri. Aspaldiko berbak, aspaldiko izenak, eixuz gorde. Horregatzi da zera. Da, karo, esatzut lehen, esaten nabil, hoxe, karo, gero sartzen maga, zelan esango tzunik, antropologixan, karo, ikusten da desberdintasunez, da, Turkiakoek eurantzerako didea. Karo, horre milko litzake, junara, da ikusi, hori izen hoi, hango izena, geukaitz-ogune dan. Baina hori horretan hasitxena, da, hain Pirineutan, egin dauketena da, Portugaletik Alemanire jun, olen atzetik, olak, burdin olak, gutzako burdinole moduko die olak. Daukuzuz olak, da gainera dokumentazioen olan agertzen da. Literaturiek hori izaten dau. Horrek izenok, burdinia ez da, kontestu, metalan kontekstu baten dauz. Ingurue, pasatu baterako, oleta daukezu Pirineotan. Da herri bat, oleta daukena izena, ondun dauke museo bat, burdini ezelan ustiatzen zen asaltzen da bena, antxe parajien, elkaniku. Bardin daukezu Korsikan. Bardin. Osa da, oleta izena, eta gero daukezu testu ingurue, hoxe burdinian kontestu daukezu. Eta bardin daukezu Alpitan bebai. Agertzen da, hanbe, olako zer batan, olako testu inguru batan. Eta karatxana, oleta hori izan dutena Pirineotan, daukizu karatx, txale de karatx, horretzen oletan onduen, Pirineotan. Da, karo, grabaute dauketa duen hau, Da, junara, da, txale de karatx, topa honeban.
Da, gero, txaleta, ba, ikustozu txaleta. Da, haren hostien zedaukezu, hanboto izeti moduen, dana karatxa. Dana karatxa, izenak esaten dau. Da karo, Indiararen ajuen, Turkiararen ajuen, Txinararen ajuen, baina Tibeten daukezuz, Tibeten dau, Zabala, Pagari, hemen dauk, zaren di, olako txe izenak, amengo izen berberak, ez da? Beste zer bat, beste adibide bat, hemen urriña junbarik, Lourdes, hori da, Luzan sober, hori da Pirineo garaiak. Da, leheneak, horrek asko irabetzen da, Akitania zana, ez da? Hor badau leku bat, bolu deitzen dana. Karo, bolu badau Turkian, Turkiarainoen ajuen. Baina, bueno, nik pentsetot antzerako izango dela. Zer, hemen badakigu, jakin eskero hemen zer dan, lehenengo jakin da, hemen euskera zer dan. Bolu da errotie, euskeraz. Hori, hemen Bizkaia aldeko mendebaleko euskeran gorde da. Bolu, ez? Errotie. Bueno, junintzen horra zerera, hau Luzan soberen onduen dau. Lourdesen onduen. Da, bet pue dauke izena herrixek. Akao, nik ja topote nuken. Google Mapsen ikusitxe eta zerien eurek idazten dabe B-O-L-O-U, ez? Frantzesez idatzetxe, baina bolu da. Markineko bolu moduen. Da, junitzen ara, alkatiaz begon nintzen, grabatu duket. Da, alkatik esazten bai, kusatxez harengana zea bizi zen zan bolun. Ez? Da, lehenengo, haber zer zan esan otzen da, bai, leku izen bat, leku baten izena, da, junitzen horrengana eta esazten bai, bolu da, leku izen bat, eta gero, erreki be bai, un torrente, da, pregunto notzen da, zu, han zerik bada, errotoik bada, hor bolun, da, inoz, lau, baina behiejota, en ruinas, lau egu esan, baina on ja behiejota daz. Osea, que horra, urrengo pausu ezer da, behitxu dokumentazioen zera agertzen dan bolu, artxibuetan eta zera, behitxu boluz, baina gero hor ja, arkeologu bidabe, ikusta, horrek errotok, nosku dien edo zera. Haitzu zu, izenak esaten dau. Izenak esaten dau, euskeraz bada, horregaitxik esaten dabe, horregaitxik da importantie, horregaitxik da importantie toponimiziez, izenak ipintxe bezan, ez ipintxearen. Zan ipiniko tzezu gauz, lehen ez da oengo moduen, lehen leku batera juteko, pertsona bakotxa dauke izen bat, baina leku bakotxa dauke izen bat, jakitzeko nora soia izan eta nora bialdu baten bat, edo nora haitxu bizun zau izan, ez? Ez dakigu nostik da nori, zenbat nostik egiten da, nostik hori, nos asizien lekuei izenak ipintzen eta, karo, da hori gordin bide. Ze, karo, zu bizi baz leku baten, zu jakin bizu da ondokuek eta ondorenguek eta jakin bidaben nun bizi dien eta hori bada, karo, hor sartzen gaia beste kontu batzuetan. Karo, zehaitik ipintzotzen landara baten izena, jakitzeko han landara, pagu esate baterako, pagari. Lehenengo asmau zertu bidana da, gauza bako txai izena ipintzi da kontue. Gero, horrek izena hartzi, da hori zelan gelditzu dan gaur arte, hoxe da, zera, importantie. Baina horri, honek, esan daigun gaur egungo hizkuntzalaritzako konsensu da horretan, ez da? Lehena Michelenak indako proposamena, eta bide horri, ez dotzen moten bidean beste, ez da haintzat hartzen. Baina, karo, bat edo bi izelik kasualidadie, baina ni topo duten beste ez. Da, karo, enbidana, hoxe, ara joan, da, behitxu, izeleiken edo, dana nik ez dut esaten izango dienik. Baina,
nik susmue dauket, ba hori, asko, baiezko kontu daukenik. Ez da, ba, esatutena, lehen hor burdina erlotute dago izenak eta, horrek, gero gatxau edie, esate baterako, hemen daukuzu ajanki zen bizkerre. Bizkerre guke euskeraz, horbe polemikatxo da. Bizkerre neutzako da kostado. Ez, lepue da. Orduene, bizkerre zer dan, hori argitxo eskero ondo, ba, agertzen die, horre lehen esan duten bolun onduen, bizker daukuzu. Bizker, hemen bizkerre daukuzu, hemen ajangi zen. Eta gero daukuzu bizker leku askotan. Bizkerra, eta zerien, Finlandian bebai, eta Suedian bebai. Esan duzu, hau zer da baina. Eta buru, Eliz buru, zate baterako. Buru eda goiko aldie. Etxaburu, zate baterako. Etxaburu ezer da, hori basarretxar batek badak izan da, etxaburu. Nik etxai, gure etxe basarretxarra da. Da nik holan gauza asko berei preguntotzaz. Ze kaletarrok, horre gauzok galtzen gunga, da ez dugu haitzen, ezta? Baina etxaburue, basarri dana dakixe, etxaburuen ondauen, goiko aldie, ezta? Da buru agertzen da leku askotan. Buru asko agertzen da. Da, karo, horrek izenok, bizkerre esate baterako, bizkerra daukuzu Burgosen esate baterako, ezta? Bizkarra. Hor da, hori zertute da, bizkarra. Ba, karo, hori zelan aztertu, zelan baiestatu edo zelan zertuko zu, zelan frogauko zu, ba, hori zera dala, buru, goiko aldi dala edo, zelan gatxau edaz da. Baina, lehen karatxa esan dutena, esate baterako, edo karatxa, karatxa leku bateke karatxa badauke izena, da, bada, zera, horre karatxa badaukezu, piedra kaliza badaukezu, ez daukezu, geologo biharri ez daukezu. Hoxe beroi. Eta bolube, bardin, bolube, errotie izen badalen edo zera, ez da gatxa zertzie. Eta holan dauz, ni horregaz hazin da. Apur bate, honek benemanek jote ban geisha, zautaterako ure. Erreka izen asko izena dauke. Hor, Alemanin eta zesan gotzunik. Nito pago gero geisha, Portugalen da. Igual dokumentaute da, ure, rio. Eso zor esaten dabil, ez da? Da, ure esaten dabe, bueno, hori ja beste zerba da, baina erreka izenak eta horrek geixen horrek bestie baino geixa zertzen dile, mantentzen dile. Izen batzuk argixe die. Gero hor eta uri daukuzu, ze uri... Iri, bizkaierazka, uri. Uri, geure uri, uri guen eta uri arte eta uri barren, hori etxe bada, bueno, erritxu bat edo, karo, ez da ur moduen. Iri moduen. Iri moduen, bai, batuako iri edo zera. Uria, bai. Orduene, uri buru eta zera, bai. Urixe, ordoko Suitzan esabaterako, kanto baten izena da uri. Da, bai, da holan kontu da, hori benemanek esazten niri, da lehenengo euskeraz ondo haitxu. Batzuk garbixe die, ez da dudaik. Bueno, batzuk hola esate baterako, batzupe azten di bueltak emoten, eta hola zer dan, eta ez dan, eta ez daki zer, eta ez da erreza, ze gero, baina batzuk garbixe die. Da orduene, nik ikustotena da, errezenetik hasi, da, zu neu hoxeitzen abiena da. Astiro, baina
Atzenine, eta gero beste kontu bada, karo, euskaraz ez dakixenak, edo esautzen ez dabenak euskal toponimisie, gatz dauke aitzeko. Hori, pentsatzen dago, bai, honek badabiz, honek abertzalio, ezta? Badatoz honek euren, baina ez da, karo, nik esaten bote gatika esate baterako, gatika Rusian dago, ezta? Karo, gatika, ezagutzen da benak, Giputxe bebai, edo Naparra bebai, edo bat, bueno, igual danak ez, baina, herri bat amene gatika dauena, nahiz eta esan nahize jakinez, nik ez da gatika, zer dan? Ena kapaz. Osa, biko neuko ez da izen badenpora, aztertu eta igual eneko zertuko be. Baina, izena hor da. Da horren, han bada beste bat, eta holan izen pilo bat. Osa, bata bestian atzetik, bastan, edo zezak, hori baino gogorra bat. Horre, ezke ezilik izin iztu behin. Tibeten esatera baterako daukezu, nari da aulestiko hausune bat, bai. Pagari birritzen daukezu. Zelai daukezu esegaz da zetagaz. Zabala, buru, masa da, urko eta masa. Izen bideukez, masa. Gana, pagua, kari, munia, kare, karie, gaina, lepu, arza, zetagaz da, arza ez dakit izango dan, lepo, oma bebai. Oma daukezu, Tibeten, amengo oma modukue. Laka, lete, gana, zulu, munitxa. Munitxa markinaldeko bati esatotze, munitxa. Gania. Baina hon indiakue, bueno, eta geixa dauz, ermu bebai, Tibeten, ermu, moiuan, bidian, ganian, handi, H barik, boli, bueno, da indiakoek salien daguzuz. Indiakoek da, zabal, uri, esango txuaz zerenak, goti, balda, aran, haundi, bolu, zagar, txari, landa, arno, pagari, oletxa, inda, indautxu dagozu, araba, korta, malaria, dolada, dolarie, arru, harta, zabal, zakarra, barru, pagaria, zabala, aran, morga, mendia, berna, olak, goia, gana, salazar, ol, nari, lasa, balda, dolaria, basua, murua, orma, unai, irala, arbe, korta, gorta, urki, aran, bastar, arbe, ider, sumai, mutur, bolu, zelai, oteri, urangani, mundakal, arana, narra, laida, olagolanda, lepatxua, zabal, ola, olax, bolua, atxak, zatza, sarri, zuria, sakona, arbelia, garro, lepaburu, hau eslik izin iztu behin, eta gainera dau, aranburu eta halako izenen onduen, lepaburu, udala, barria, beko, ola, karatxa, esan dugu, bengo, haulestin be, nire lagunek zerak, narikuek, esaten dugu, beko haulestin eta bengo narin, bisek. Garai, txaraka, gorri, matza, zimaur, zer dago? Indian, ahara joten gabiz edo zer. Ez da hotel izena, esaten nabile, leku izena die. Arri, madaria, bidia, ursar, gor, sarra, zuluk, mendi, arro, uria, mungia, anboto, sakan, etxe, koba. Osea, euskera zane, hemen
honek izenok ipintzeko, euskeraz berbain dabe, kontizu, dinonik, hoxe da neure noz, isileik oindala 5.000 urte, edo oindala 10.000, ez dakinik, edo oindala 3.000 igual, ez dakik, ni pentsatutena da, Ameriketako badakigu, Ameriketara noz juntzien badakigu, hemen diguzien, da izenak angel ditxu die. Da gero daukuzu zate baterako hor, Indian daukuzu buruxaski, da hizkuntza bat, euskerian hor konparaketak indabe, ikusteko, antzekotasunek itzela dauke. Buruxaski dauke izena, Pakistan, India hor tartin dau. Bueno, Pakistan antzerako da, zelen bat zan da. Orduen, honek izenok euskeraz emondako izenak espadie, bardun guri ezer da. Hoxe da, nik ez dut esaten, aztertzeko bidie da, ez da? Nik hoxe da neure zera. Horregatik liburu, lehenengo euskeraz egin ebana, euskeraz nitzen lotzatu euskeraz atateko, batez be, Indiak emotozten olako, da Tibitepe bai, entzun duzu. Tibeteko honek izen ope, Himalaian alde bixetan. Da esaten duzu, beste guztixe da, hipotesitetan sartzeza, ez da? Azteza, horretarako be, ganorazko hipotesi bat eitzeko be, denpori bide. Osa, zozer ganoraz eitzeko. Nitzako, bierrau da, identifikazio bier bat. Nik indot, izenak identifikau eta maixen gainen ipini. Da, gero zer esaten daben, akademikuek eta, zozer, lehen esaten ibilina zena, euskeraz espadakizu, edo Euskal Herriko toponimia ezagutzen espaduzu, ze zabala esan edo zer esan, ez da haitzen. Euskeraz dakizien batek, zabala esaten motezu, ze esaten zabiz. Ez? Edo anboto, edo mungia, edo ez dakizar. Orduan, ez da beste munduko bakari zepazaten da, euskeri oin arte, zeilkatu dela hizkuntza isolatu moduen, da, karo, ze pentsaten dabe, zelan ingo dabe berba euskeraz ez dakin nun, ezilik izen. Euskeri asko konparau daba Kaukasoko berbetekin eta bere gaz eta, horre iparraldeko, Afrika iparraldeko bere gaz eta asko konparau da, ze antzekotasunek dauz, da horrek antzekotasunen nundi datoz. Edo euskeraz eitxe ben, eta gero beste berbeta bat sortu dabe, edo alkarren onduen egon die, da bata bestiai emotze, holako, edo genetika loturie, edo, sustrato, astrato, eta holako, horregatik honek benemanek, proposatzen da benien euskal sustratu, da hori nahiko konservadori edo dala, Zegaro, esaten dago, Europa, konservadorie, berandatuekin, indeko, zera da, baina Europa esaten dago, ez dauela, da hori aspaldi izan dago kontu da, ez da bera bakarrik, Humboldt eta oindala beron urte, antzerako zereta heldu ziren, ez da? Orduan, hoxe da gitxi gora bera, zera. Gitxi gora daukez, 584 orrialde, eta, mapak, importanti da mapak, mapa die, olako laburpen bat, ikusteko, lehenengo ikusileik zera, esate baterako, harri, ez da? Zenbat harri agertzen den edo antzerako harri Europako mapan. Edo munduko mapa baten karatxa. Zenbat karatxa agertzen dien mundu mailan. Da gero, herrialdeka be bai. Herrialdeka, Rusiako mapi esate baterako, ez da? Da gero, datuek, batutxuaz datuepe bai, dokumentuetan hau importantie da, esate baterako Frantzin dauz hiztegi batzuk, hiztegi topografiko departamentalak,
Da hor agertzen die, esate baterako, lurre dokumento dute da, 15. mendien, ezta? Holan, departamentoka, zer ikusi duten, hori jaso indot. Eta hori da, gitxo gara bera, hoxe izango litzake, baina liburu teknikoe da, ez da irakurteko, gehien batek konsultarako da, datuek eta datuek. Osea, ikusteko, kuriosi daukenak, ikusteko gauza zera da, ezta? Harritzeko moduko gauza bada. Da gero, erosileik bubok argitaletxin interneten, edo bestelan, hemen Gerniken esate baterako oboban, erosileik.